goizeko batzarrean eta langileen batzordean hitz egindakoaren arabera ere adostu dugu momentuz jeistea gure mobilizazioak guztiak ez ditugu kenduko, hau da, mantenduko dugu egunero kontzentrazio bat amabietan plaza berrian, baina itxialdia suspendituko dugu, da modu bat esateko alkateari gure partetik bueno, predispozizioa daukagu hitz egiteko eta negoziaziorako. Orain uztailaren 3an badaukagu bengoz lortu dugu alkatearekin biltzea eta horre bilera horren arabera erabakiko dugu ia jarraitu behar dugu mobilizazioetik, ia indartu behar ditugun edo ia bertan bera utzi behar ditugu mobilizazio guztia, adostasun batera heldu garelako. Guk esango diogu helduleku juridiko nahikoak dituela arazo hau konpontzeko. Guk pentsatzen dugu badaudela helduleku juridiko nahikorik ilegala ez izateko bebak konbokatzea eta gure erosalmena berreskuratzea. Eta horra aipatzen ditugu bi kontu. Alde batetik Eudelen gomendioa, Eudelek proposatzen duena udal guztietara, Eudelen PNV badauka gehiengoa eta Eudelek markatzen du izan behar dela behinbeinekotasun tasa ez dela izan behar 1.6-koa baino handiagoa. Eta markatzen du 2008-2010-ko udalitzeko taula salarialak. Eta horrek suposatuko luke galdutako erosalmena berreskuratzea. Beraz, ez dugu lertzen nola, Eudeletik, Eudelek biltzen ditu udal guztiak edo atxikitzen diren udal guztian, non PNV ditu duen gehiengoak, hori markatzea eta hemen udalak esatea ilegala dela, ez da ilegala. Badaude formulak, udalek esaten duena da formula bilatu behar direla hori albidetzeko, eta bestaldetik daude Europako sententziak, non esaten da, reposizio tasak ez direla bidezkoak. Beraz, borondate politikoa egongo balitz, helduleko juridikoak badaude.